Duela 8 urte, ahotsak.eus izeneko proiektuan lan egiteko zortea izan nuen. Ahotsak.eus proiektuak Euskal Herriko ahozko ondarea eta herri hizkerak katalogatu eta zabaltzea du helburu. Eta ni bilketa lanetan aritu nintzen. 2010ean Hernanin 60 bat elkarrizketa egin nituen, eta haietatik 38 ziren emakumeak. Xamurtasuna, zuzentasuna, indarra, herrigintza kontzientzia, familia, zaintza, sufrimentua, adorea, isilean egindako zenbat lan. Dokumental honek protagonista anonimo izan ziren eta diren emakume hauen testigantzak bildu eta haien ekarpena omendu nahi du Andreen ahotsak eta irakaspenek beren merezitako lekua izan dezaten. Sei urte nitula eta 36an, gerra, hasi zen. Gerra nola zen, beti goizea, gerra zimentzela eta txiru bat, ez da izen da. Eta esaten nintzen, eta gerra zer da? Gerra zer da, eta gerra, handolako biri hortan, hor pasako autobil bat gorri-gorritia, subakin, eta huesea gerra. Eta gero ikasten nuen. Etxeko bezala, anatiak nota bezala zigala, eta bando batekuak esaten mentzuen, argindein zaudela beste bandokuak. Eta beste bandokuak esate zuen, argindein zaudela baitare, eta orduan, tiro kruzeat, bueno, eta... Notik tirotia eta... Pakun, handikan, pakun jotze zen, zeak, tirua. Nigo batzen naiz koltsoiak eta lehiuetan da jarri, eta zegaizki, eta... Beti Hernani. No han podido entrar en el sequen Hernani, no han podido entrar en el sequen Hernani. ¿Y cómo estarán los nuestros? Jo abioiek bai, bombakin da. Hernaniko kalien asko eta zuen bomba. Etxe aurrien eseitan eola, lertu zen bomba bat onduen. Hasi zian, bombardeuk eta gauzak hasi zian, da etxean ezin genuen, loikin, da jute ginen papelera mendianea. Etxea utzi, abandonatu, eta danak, anginanak, danak aterin behar izan dugen. Eta maikaun pasa ginen, oseinagan. Jo, ze aliza behia iesu, jo bat apasa genuen. Amaikela honek kartatien lo ginen. Gure etxeak etxizian ganaduakin da, beak eta danak gure etxean. Mordoska batean egontzian da, osinean da, gure etxean da, hola. Jendia aldein egiten zuen, zedik bombak eta herrira etortze zian. Aldein nintzun jendiak. Haik urtirok hasi zian, etorri zian, baina orduan jende guztiak kame jontan gora dena aldeetia. Jo, 3 urte pasazen gerrak. 39 emkatu zen. Gero bueltan etortze zenian zigortuk izaten zian, Andrieidi hilia moztu, eta kale jira, eta... Purgen da, kalien bueltak adibiltzen, zetuen kakada jola, makumiek. Hoi dinen biegu, Bueno, nik daukat emakume arruntak ziala, emakume langileak, bildurrangatik, hemendik aldeinak, eta noiz batxe bueltatu, benetxea eta hola zigortuko izan duziale. Claro, txibatu asko zen. Ezin ikusi ja oida da. Norbatek kalatzen zehatzen maizu beste ideala dezula, zeitun hartu zituen hemen. Éramos rojas, éramos separatistas, éramos... Revolucionarios izate zuten ginala, baino jende hona dana. Zea eriotza asko izan duzan, tiroteua eta asko izan duzan. Camposanto bidean dagoen zehortan, horma horren kontra, hortzen. Hoik ike zituen, galarretan hiltze zituen korpus guztik, Camposanto ekartzen zituzten. Zulo batea denak, zulo batean jaudetia eta denak sartuta jartzen zituen. Haintze zioten egin behar. Goxia, dena razinamentua zeakin. Aragitia dala eta ogitia dala eta azukria dala, dana, Jesus. Persona bakoitzantzako kartila bat zen.
eta arekin naiz hori, naiz azukre, dana kartilakin, ematen zan etxea. Litro laurden bat olioa bakoitzentzat. 6 baldin bazian, litro terdi olioakin hilebete guziako. Eta horti bihartzuna dirua baldin bazakasun, orduan estraperlua. Eta gero, ogila emate ziotena, baina gorrauak bai, hola torta batzu, sakurrei bota, ez zun jan izaten. Ogilenak gero estraperluan kartza zituzten, eta haikin da. Eta olioa eta orduan margarinari bitzezan, eta lurrazpin gorreta, zeatik noiz nahian zen itxon horra zibilak, aikentzeko bildurrekin. Olioa, berdura eta baborruna, ez niekin ez tegin nionik. Baborruna zuna kontento. Bai, gero goziare, bai. Baina baserrian, bakizu, basan patata eta taluak eta taluak gehiena. Talua, miliakanik ondan, talua jatekin beti, gaztakin, txistorrakin. Gozeik ala ez genuen, zebaten zara, goziak eta ez da jateko zer eta ez. Baborunare arratzin jate genuen, berdurare bai, azelgak, egosita, ez dira data, arrazkurak. Olaxeko tripazune, olaxekua. Eta gerra bukatu eta handi bola atea, buskatea, gozeti hartan. Ikusi nun, berriz, eta olaxea izu. Olaxe. Amadunak ezea pixka badu, baina guk, misegi asko ikusi genuen guk. 15 urte, 16 jute ginen bentaberria dantza eta etxe etorri eta amagina bidarzatet, zuik ez, atxa bakarri genuen, zuik ibaletzun, afaldu beho jea zema bidar. Gizonak, gaina gaurko egun gizonak gehiago moldatzei da, baina orduan gizonak ez zuen zerreiten, Bueno, zu gaztia zean, beste gauza ikusi dezu, baina orduan alaxentza. Emakumia zeon, gizonezkuak jabezan etxe guztia, eta danen jabe emakumiak etzun ez firmaik eta ezer ez. Esaten da baino, emakumiak buruak initzen lana, Ez emakumia naizelako baino, emakumiak buru asko zuen. Nere amak, bai, buru asko zuen. Gure amak, horrek gaixuak gabian, goia bialdu, soinoko eta barrongozeak jantzi, ai garbitu, ai nola baite lehortu, eta urrungu euneako, ai jarri behar zigun guri, aldatzeko ez gendukelako. Eta geho beha lanea jun behar. Ai ben ganau eta ben lanak, eta zu haidi launtzen, eta etxean, etxo egiten. Guatxazarak ondartzan ikizun lana, baierua zan, gute zan, baiatzen azkenien. Eta ezan etortzen honea etxea, zeten bere aldian jola, karo, playa, bukete zan garainien, gero ganaua, ikulua mete ganau, ama, ganau jaterak eta gauzak ematen, pentsuk eta. Primaveran hasitzen ginen, apirilan lurrera utzen. 3 hortzekokin. 3 edo 4 laun elkarren parian, eta denak golpe interrast. Udaran berrez, jana jin, sorotikan belarrekarri, bella iriman, azpikatea, txerri guarnatu, olua guarnatu, udazkeneko areste harri, zaten goizien goizketxita, urdaburua, nistorreak etzea. Semiak esateu hemen, 17 meta belar da nistorreite hemen ginen, etxe bueltan nien ez beratzen nahi. Eta oporra, zertzanik ez gainak. Baserritatik asko neskamen jute zian. Eta gu amai oietzitza jamenere gustatu. Eta anaiak kanpoan zizian lanian, eta gu baserrin aiai launtzen. Neskame 8 urtek egun izan. Baserri muturrerra 10 urtek egun izan. Eguniai kontu ja, eta geho etxeko lanak egin flotatzen ikatzen nunda, ontze garritzen ikatzen nunda. Neskame, alauak neskame ikustia ez zu nahi. Ikasi etxean zean,
josten, zean, da etxeko gobernua ondo ematen, emakumientzat. 12 urtekin ja Donostia zen izan amakin, esniekin, da gero batzare beti itxe gendun, da esniekin batien batzako gauza emate gendun. Tipula dela, zadala, zelga, porruba, gierra, jentzanetikan. Eta jute ginean, burun xestera hartu eta autobuse. Bolara batin ibili ginen, errekaldean oinez jute ginela. Gero, autobusalinea jarri izan urnitet Hernanitikan, eta urdun jute ginen Galarreta. Baina urdune buruza emate genuen. Gero, hasi ginen astuak. 100 litrosne partitzen ditu nahi. 10 urtekin. Baina goizien bostetan zeiten autobusa egapa. Autobusa pasatzen zen bazarritan. Eta bildu iten zitu. Oen dana gamietu bado, baina aiatetik San Juan de Diosoko sarrerak urtone. Otzen kabine guardabinuena. Angel ditutan iketzen derechu. San Martinen deskargatu. Eta San Martinetik hartu marmita txikinean, ascensore gabe 4. bizitza, 3. bizitza, 6. bizitza. Ez nia derechuen bihar izate gendun. 80 litroko batu bihar izate gendun. Inok ez duen dana deklaratzen, 80 orduan asko zan. 2 litro emate zituen nago gehiago, 85, hola. Beti ez, baina Donostia gaitzen guardabinua autobusa atortzen ziren. Eta bertzeman barmita zituen, autobusa deskargatzen San Martinko plazan, eta gero bretxal. Eta guardabinu noiz alde ingotzun zai, plazatik bikilatzen egote ginen, marmita barna sartzeko. Zatik, arbatu ezko montak entzezi zuen. Eko izan zen bolara batean, ez baborronik eta ez patatik eamati ere galaz itxezuen. Arrapatu ezko kendu itxezi zuen. Patatak inan nolu, sestuan azpen jarri, geho gainetik berdura jarri eta oi askuak eta oi dana derecho patu. Biar izatzen zen. Etxean ez gendun jaten oi asku saltzea, basarritarrak gubutzala bestiek, Hiltze ginen bitxerri, baina oi galazila zuen. Bat, bi azitze bat zinun, bat entregatu enbiatzen duen. Baina guk bat hiltze gendun sangratuta, karrasi, jizun txerdiak labana sartuta, ondo atkendu odol guztia. Baina bigarren nahi, etxe gendun, mazuak egin burun jo, eta karrasik egin gabe sangratzen gendun. Kontralo, arduara etzen diretzen, paua Mikeletik egote zian. Arduara pasatzea libre, ez da zai ardua pasa. Seuru jakinki Mikeletik pasia zela pikua. Zagilua. Den erreistatu mentzuen itxeuzu jatez errebilatu ez da. Ne hona bi ezaldezu ikusi bier, ne hona bi, hamona esan eben ziten, hamona undiete bentzen dareko nabien gordia. Zagila. Ez beste ezatreitu, ikustek eta angorbe. Piku amare menergo behin guardabinoak harrapatuta. Aber noa zamaskina guiak eta etxian sortzu mesak askila eta mantentzeko. Eta neumiantzate ondo etorriko dieta kendu. Batzu jote zian zukinako fabrika, baina utza, ez zuten ezerre irazten, ezerrez. Anboleto jot berrien lado, hor natzian, fabrika bazan, karrero. Temako asko lan itxezun, karrero nien jerziak ditxezien. 80 peseta, aztien irazte ginen. Ne karrero nien punto fabrikan ibili nintzen. 11 urte nituna. Da punto fabrikan ibili nintzen, da fabrika hundia zan, da makina asko zan orduan. Gu ez dakit 60 ibiltze ginela. Jertziak, mantoiak, esklabinak, kapak, azpiko gonak eta galtzak eta denak itziziak. Urdun gainea beste goz pasan. Urdun, emakumea laneat segitze bazun. Saldu gizonek abilidei gandie mantentzeko eo. Hola zan? 20 urte nitula nobilo inun gizon hau. Honek eskoli batez, eta honek talerra jarri nahi. Ni juten izan 20 urte intageo, Papeleran, pasa lanian 12 ordu, goizeko 6tatik, atzaldeko 6 lanian, 12 orduenan, eta gero eskolan, Don Jeronimona. Kontabilidadia nola ematezan, da numeruak eta eskribitzen ondo, eta olako gauzak.
Honet talerra jarri nahizun, beak ez zeugan eskolik, eta nik egin nitula kontuk eta aste osua pasalanien, eta 27 pesta ematen zizkiuten. 112 ordu lan inda. Ba, nuk fabrikan emakume asko lan itizun. Hemen kanpotik horretik etortzen ziren. Eta harrik izan emigrazioa haundia. Zu pentsazazu, 58an, jende hasi zala unun zetortzen. Eta nik ezautun ditut hemen, oain izaten den bezala pisos patera, ez dien barkotan etortzen, baina etortzen zen igual, aurrena, gizona, sarrena, o familiko buru, eta hemen pixka bat lan sortu, bilatu, lortu eta pixka bat, eta gero pixkanak hartzezun familia. Eta gero nun sartu, etxe bat alokatu, eta igual 3 famili etxe bakoitzian izaten zian. Eta gela batian, basian familik itezutela lo, jana, danak. Bagindun lehorpea eta ondia, bagindun, eta han jarri ginuzken oiak. Azpi inostorra eta belarra eta hola, gainean koltsoiak, ardilekin indako koltsoiak, izate ginun, aihartze ginun eta apapilok. Eta ni, goizian, 5:30 6 altxatzen nintzen, hartzen nuen behorra, eta etortzen nintzen Hernania. Hernania hartzen nituen gauzak, jateko behar nitunak. Goatzen naiz, zaldi haragie bat zeon, Hernanin, zaldi haragiat, eta handikan xarrak gustatzen ziren, ogintarten xarrak bokadilo gustatzen zitzezkien, da hortigan kriston haragi pilege ematen ditu. Eta juten nintzen, da 10etako, ja amak piparrak oso prepatuta gutxe zituen, eta hogila ematen nun, da prepatu bokadiluak eta airi gozai eman. Oatzen naiz, bere oitura guriakin ez zuten ezer ikusirin, ezertan, ez jateko kontun ere, nik uste asko ikasi dutela hemen. Hola, gixetzeko egita, hola, behienak, txekorranak, hola, ematen nio, baina xerra gustatzen zitzaien, zaldina, behorrana, hola, gustatzen zitzaien, xerra, ni ez dakit ze difentzi biletko zioten. Ego sozio, ez dakit, igual bai. Eta, bueno, bizituduk, gaxuak, nahiko lan nazakaten. Etorkinak etorri ziala, eta orduan fabriketan eta horrela eskatzen zuten bizka bat alfabetatzea. Eta jende helduakin aritu nintzen 2 urtez ere laguntzen. Maestratzen, ez pentsatzen maestratze bakarra egiten nula, txantporrok aldatuta, zehatuta, klase guztia. Nik ordu eguardeko garailean entozazian ume batzuk, beste batzuk entozazian iluntzian. Da nik ordu tartietan ni lana igoli. Hori goizitan eta arratsaldetan. Eta gabian, helduari laguntzen ebai. Beste 2 urte egin ditun. Izi ginen bizituak, kalien barrena. Balko dietaz jute zian, frailiak. Eta handi sekulako zermoiak. Oan belauniko jarri bidezuta eta belauniko jartzi ginen, musu eman bidezuta lurrait, nola engainatu ziguten orduan. Eta galdera egiten bizituen den martan, gaur galdatu hasi behar. Nobio baltzen nunta, ezkondo horraltzen nunta, galdera egiten zituzten den martan. Eta bai baino ez nula ezkonduko, entzela ezkonduak da zeba, ez nula netziela gustatzen. Mutila jatorra altzan, religioso altzan, ez dikize galdera eta. Intzizkien galdera batzuk fraile horrek. Baina nik genioten ez apaizite ez frailit ez nioik hasi gine. Ez da ninere inuntakitu. Pekatu atko, ze pekatu nizpan nioik alde gine, ze pekatu nioik aldeako eta nizpet nioik txarrik jenetzu ez da pekatuik. Pekatua, behi esango izut, urnitako apaisak, Hernaniko zubipia sartzia, Inpernoko, hementzan, Inpernoko plaza. Oso fama txarra, son plazak. Han, arkupieta sartzia, oizala, zaten ziuten. Claro, jendie baltzien ibiltzezan, urnitan ez. Eta jendie, pakizu, orduan zertzan. Bueno. Soinua hotza zuen, da dantzan, denak. Orduan, dantzatu iteginen, oain zta inorre dantzatzen, baina neskako izitxea, nio mutilak eltzezien tabernan, da ino gaizki iruditzen gaina mutilak itia. Mutilak libre, neska fama txarra. Neskak iti oso gaizki zeo, baina mutilak itia ez.
Nik taberna, ez nun gaina, sospatea ematen da, ean ez genuen. Zer egiten? Ez, orduan emakumea goiz horreti ez ezan, goiz horreti ez ezan. Ba, ez teki, beste gari batzuk izan uzien, ez teki. Taberna zarture orduan aurren nien ezan egiten emakumeik. Ez, nik emakumeik ez dut ikusi oso gutxi orduan, hartzeare, zardua eateare, orduan emakumeik etzan itzaten. Saltzen bai, baina edatea ez. Seguru asko gaizki ikusi jaiongo zan. Orduan etxe honoturik, gaina emakumeak bakizu, orduan emakumeak etxean izaten zian. Eta laneako bakarrik, etzan oturik sardotei da joateko. Euskaraz, denak. Hemen erderaz bagazakinak gotxi zan. Den euskalduna zen hemen. Errani gaina tikitia zen orduan. Eskola joan itzan badien 5.000 habitantes, esan gaur hoi pasi hemen dakatzi. Gerren ondoro nian. Orduan kanpotik jendie kantio etorri jadonean. Orduan dena kastellanua. Baserritan bai. Baserritan euskaldun asko zan da kalian, Kalian batez. Kalian batez. Euskaraz ezin genuen itzein, dena erderaz itzeik ziguten da. Eta guk ezkeinuken erderaz, baina trilki ditalakani ez da nolaituko ginen, pentsatzen teitze genuen. Klaro, erderaz ibiartzen duen, orduan erderaz, eta gu amaga, ez tekit, bueno, ja sabia, pero oso gaizki. Baina moldatze zan, Orduan gala zintzen eskatetia. Orduan galdu zamenen euskarazko eskarak. Beida, nahi batek esan zian euskarak ez zula bali jesartako. Bea euskalduna esan, baino? Baserritarrak orduan ez zuten askok eta askok euskarara. Irutzi zaioten zea zala, gutxitzea zala. Erderaz? Eta erdera ina izate zuten baserritarrak. Hemen guk gaztelez hitzetik gehiena. Bai, lagunen artean dana erderaz ordune. Hemen ikastolak hasi arte oso gutxie. Gu bilipin erderaz, kuadrilla danak erderaz. Launan ni baino gutxi jo dakite. Ezakiten ezer ere. Ni gutxi eta beak batez. Ez arek esatezen beti ikastia ona zala. Gauza ikastia ona zala, baina beste lengu ere kontu ni bai, Eta jakitia ni danak onatiel iruditzen hizkuntzak, aberatsak, danak. Oain, oain etorrita euskerak endu nahi dunak dijuela, ez da. Da ez dula balio, egontzatzi zemendik urte datzuta. Ze pasatua, oain euskeraz. Zaioten, euskeraz, nik importantzia handia eman diote euskerai. Ni oain egoten ezpenetan ez galdetu ba. Jo izan dut nik izeba bat, bizitua da 100 urte arte. Bai, arek esan da, kontu asko jakin duken ordukoak. Eta hueltzanean, ze pena nunik, inorrez gelditu galdetzeko gauzak.